Bai, egunon. Bueno, pixkat Oianak oinarri ideologikoak azaldu ditu, Peiok hildo politikoa, eta uste dut denboraz ere pixka larri gabiltzala, ez da, Unai? Larri gabiltza bai, pixkat beranduago bukatu beharko dugu. Bale, bueno, nik alare, saiakera izan da, antolakuntza ereduari dagokionez, ponentzia nahiko luzea da, nahiko sakona da, elementu asko jaso genitun, eta saiakera egin duguna, aurkezpen honetan da, elementu gure ustez nagusiak edo izan daitezkenak biltzearena, bai? Lauzatitan banatu dugu, eta, pixkanaka jungo naiz, banan edo aztertzen, bai? Lehenengo puntua, eta gure ustez oso garrantzitsua dena, azpimarratzea da, abianen bertan ere ondorio bat nabarmendu gendula, eta izan zen, ezker abertzalean, nolabaiteko estrategia aldaketa bat egitea lortu genuela, baina gu geu, gure pentsamenduan, gure egiteko eran, bai, guzti hori horri oraindikan buelta ez geniola eman eta estrategiarekin batera, estrategia berriarekin batera bat zetorren nolabaiteko jarduera politikoa oraindik nolabaiteko josigabeko bide bat zela, ez? Zentzu hortan guk horrexegatik esaten dugu kultura iraultza bat beharko genukeela, bai? Eta kultura iraultza hortan pixkanaka urratsak ematen hasi beharko genukeela, bai? Azken batean, erresistentzia logiketatik eraikuntza logiketara pasa behar dugula askotan esan izan dugu eta hortan ere urratsak ematen hasi beharko ginatekeela. Gure tendentzia, abanguardismoa edo dirigismotik baino lidergo hori ez, partekatua lidergo demokratikora pasatzea eta horren aldeko apostua izan beharko lukela. Askotan ere esan izan dugu, gure egiturak, hau da, sorturen egiturak, barne bizitza hori horizontalizatu eta demokratizatu beharko genituzkela. Eta horri oso lotuta egongo litzatekena, militantziaren parte hartzea biderkatzea lortu beharko genukela, bai? Eta hori azken batean aldaketa kultural, politiko handia izango litzatekela, aldaketa organizatibo handia. Horrexegatik, zoardia ponentzian planteatzen ditugun aldaketa horiek nolabaiteko oinarria edo badutela adirazi nahi dugu. Eta hemen pixkanaka jungo gara banan aletzen. Aldaketa hortaz hitz egiten dugunean, aldaketa pertsonala da, baina kolektiboa ere bai. Eta oso konstiente izan behar dugu, aldaketa hori ez dugula egun batetik bestera emango. Prozesu bat izango dela, bide bat izango dela, eta bide hori graduala izan beharko dula. Egun batetik bestera ez, baina ez da ere prozesu kongresual batean. Hau da, urtarrilaren 22an ez dugu guztiok ja aldaketa hori emanda edukiko. Baizik eta urtedako bide bat izango da eta goazen lehen bide horri ekitea. Hori bai, ambizioz jokatu beharra daukagu. Hau da, konstiente izan beharra daukagu aldaketa hori eman behar dugula. Eta urratsak ematen hasi behar dugula. Ambizioz bai, baina beti ansiedadarik gabe urteak pasatuko ditugu eta pixkanaka emango ditugu urratsoiek. Bide hori ez dugu esku hutsik hasiko. Bide horretarako hainbat tresna jarriko ditugu eta zoardia ponentzian bertan ere hainbat tresna proposatzen ditugu. Hemen 3 azalduko ditut azkar batean, bai? Lehenengoa da konferentzia politikoarena. Guk aldaketa organizatibo bat egin nahi baldin badugu, zoardia ponentzian bertan proposamen bat egiten dugu. Gure ustez, antolaketa horrela egin dezakegu, eta gero ere emendakinen bidez, nolabaiteko zehaztapenetara irits gintezke. Gertatzen dena da, balitekeela gauza batzuk ez funtzionatzea. Aldaketa horiek egiteko ez dugu 4 urte itxarongo. Ez dugu hurrengo kongresura arte itxarongo. Urtero konferentzia politiko bat egingo dugu, eta hor aldaketa organizatibo guztiak egin ahal izango ditugu. Gure asmoa da, konferentzia politiko hori irailean edo kurtso hasierarekin batera egin ahal izatea. Konferentzia politiko hortan aldaketa horiek burutu ahal izango ditugu itxaron gabe. Bigarrena eta oso garrantzitsua eta hemen ere aipatu izan da, Oianak aipatu izan du, formakuntzarena da. Etengabeko formakuntzan sinisten dugu eta militante guztien formakuntzan. Formakuntza hori noski oinarri ideologikoetan eta politikoa izan beharko du, baita teorikoa ere. Baina baita praktikoa. Aldaketa organizatiboa eman nahi baldin badugu, ahalmen teknikoak ere, gaitasun teknikoak ere eskuratu beharko ditugulako. Eta 3. eredu organizatiboa bera izango da. Hau da, zoardia ponentziak, jada aldaketa sakonak edo aldaketa handiak
proposatzen ditu, eta gure ustez aldaketa horiek norabide hortan doaz. Aldaketa organizatiboarenak kultura organizatibo hori aldatzearen bidean. Deszentralizazioa, autonomia, horizontalizazio hori bilatzen duen aldaketa. Eta, antolakuntzan egia esan gure ustez oso garrantzitsua zen printzipio batzuk jartzea. Eta egia esan, printzipioak diskutitzerakoan daula, pixat emozionatu ginen, eta 18 printzipio idatzi genituen. Gure ustez, 18 printzipioak ezinbestekoa dira, bai? Eta gure ustez oso interesgarria da, ponentzian bertan irakurri ditzakezue. Hemen indegun saiakera izan da, batzuk ateratzea, gure ustez nagusiena direnak edo, eta hoiek adiraztea. Printzipioekin batera, eta hau importantea da, ahalegina egin dugu mekanismo konkretu batzuk zehaztekoa. Hau da, printzipioa bota ditzakegu, eta denak oso polita idatzi dezakegu, baina oso importantea dana da, printzipio horiekin batera, mekanismoak edo neurriak zehaztea, bai? Eta hemen ere, batzuk adirazten saiatuko naiz. Lehenengo printzipioa, eta nik uste dut nahiko argi gelditzen nahi dela aurkezpen guztian, da sortuk antolakunde demokratikoa izan behar dula. Hau da, guk ezin dugu, Peiok esan duen bezala, demokraziaren eta burujabetzaren alde egin, gu geu ere demokratikoak ez baldin bagara. Gure barne bizitzan demokratikoak ez baldin bagara. Eta zentzu hortan, aplikazio telematikoak ere lagunduko du, baina oianak esan duen bezala, militante bat, bozka bat, aigia planteatzen, eta zentzu hortan mekanismo hori garrantzitsua izan liteke demokratizazio bide horretan. Bigarren printzipioa ekarri duguna, militantziaren parte hartzea eta protagonismoarena izango litzateke. Eta gero, antolakuntza eredua bea esplikatzen detenen, ikusiko dugu nola mekanismo desberdinak jarri ditugun militantzia osoari aukerak emateko gune konkretu batzuetan parte hartu ahal izateko. Hirugarrena, eta hau herrietan eta nik uste nahiko interesgarri bezala hartzen da, egituraren minimizazioa, bai? Eta hau importantea da, azken urtetan ere konturatu gara, ez? Batzuetan energia gehiegi xautzen dugu egituran bertan, bai? Herrietan edo nazionalean bertan edo hainbat herri mugimendutan egin beharko genuken lanan inbertitu beharrean, bai? Eta gure asmoa da egitura benetan minimizatzea eta minimo batzuk edo proposatzea. Beharren arabera egitura hori joango gara handiagotzen. Eta oso importantea eta honi oso lotuta, eta da errealitatearen arabera moldatzeko egitura bat izatea. Errealitateak bereziki lokalak oso desberdina dira bereien artean. Orduan, ez duna balio da, egitura berdina proposatzea lokal mailan guztiei. Lokal mailan edo tokian toki erabakiak hartu beharko ditugu zein egitura den benetan guri dagokiguna edo hoberen datorkiguna. Beste printzipio bat, antolakuntza bera eta egitura bera herrien zerbitzura egongo den egitura bat izan behar dula. Hau askotan esaten da, eta oso politia gelditzen da, baina egia da baita ere, ontarako ere mekanismo espezifikoak jarri behar direla. Eta bi behintzat jarri ditugu, edo behintzat zuardian hori da proposatzen duguna. Alde batetik, lehen barne antolaketa bezala ulertzen genuen nolabaiteko egitura hori berkarakterizatu dugu, eta gero bestetik, lehen Peiok komentatu duen bezala interbentzio lerro bati egitura oso bat jarri dugu, hau da herrigintza izenekoa, eta herrien zerbitzura izango den egitura bat izango da. Eta, azkeneko printzipio bezala jarri duguna, baina nik uste dut oso garrantzitsua dela, militantzaren zaintza osoa izango litzatekena, ez? Eta hor, askotan esate dugu, ez? Gu geu militantea gara, eta gu badakigu militantziak gure bizitzan zer garrantzia duen, eta nola gogo betetzen gaituen, ez? Baina batzutan gertatzen da, gure harremanetan edo jendea erretzeko ohitura asko izaten dugula, ez? Hori ekiditeko edo hori gerta ez dadin, zenbait mekanismo jarri daitezke, eta horiek ere zuardia ponentzian ere aipatu eta esplikatzen ditugu, ez? Eta azkenik sorturen egitura bera edo egiten dugun proposamenari buruz hitz egingo dizuet. Kontua da, lehen aipatu ditudan printzipio horiek bete ahal izateko, eta mekanismo guzti horiek jarri ahal izateko, edota adibidez lehen Peiok, hildo politikoan esplikatu dituen erronka guzti horiei aurre egin ahal izateko, egidana da guk
egitura minimo bat proposatzen dugula. Baina egitura minimoak ez du esan nahi, egitura simple bat proposatuko dugunik. Egia dana da, nahi eta nahi ez, erronka guzti horiei aurre egin ahal izateko, egitura konplexua izan beharko dula. Bai? Eta orduan, gu saiatuko gara, egitura honen bidez, erronka horiei guztiei erantzuten, eta printzipioei men egiten. Bai? Egiturari dagokionez, 5 dimentsio organizatibo proposatzen ditugu. Bai? 5. 3 izango lirateke lurralde egiturak, edo lurralde dimentsioa izango luketenak, eta 2 horizontalak, dimentsio horizontalak. 3ak lurralde egitura bezala definitzen ditugunak, hala definitzen ditugu, azken baten, lurralde desberdinetan, hau da, lurraldearen maila desberdinetan antolatzen direlako. Bai nazionalean, bai herrialdean eta bai herrietan. Bai? Orduan, 3 egitura mota izango lirateke, nazionaletik herrietaraino doana, eta herrietatik nazionaleraino. Erdikoa, zuzendaritza egitura izango litzatekenak, 3 funtzio beteko lituzke. Lehenengo funtzioa, eztabaida eta erabakiak hartzearena izango lirateke. Hau importantea da, non hartzen dira erabakiak? Zuzendaritza egituran. Bai? Erabakiak hartzearena. Bigarrena, koordinazioarena. Lehen esan dugun bezala, egitura konplejo bat eta zitzaiten egin bagera, norbaitek koordinazio lan hori bere gain hartu beharko dula gako. Eta 3. Mapa organizatiboa, hau da, sorturen mapa organizatiboari jarraipena edo egingo liokena. Herrietan nola gaude eta zertan ari gara galderari erantzungo liokena. Hori da zuzendaritza egitura. Eta zuzendaritza egiturak organo desberdina dauzka. Organo maksimoa, erabaki nagusienak hartzen direnak, ildo politikoaren ingurukoak, batzarrak dira. Batzar nazionala edo herriko batzarra, tokiko batzarra, auzoko batzarra edo denerakoa. Orduan, batzarra da dira. Nazional mailan, nazio batzarrez gain, beste 2 tresna ere baditugu, lehen aipatu ditugunak, kongresua, 4 urtez behin, eta konferentzia politikoa urtero izango litzatekenak. Eta gero, nazio batzarrak urtean zehar egingo liratekenak. Hoi dira, erabaki organoak. Eta organo delegatuak, kontseiluak. Kontseilu nazionala eta tokiko kontseilua. Kontuatzen zeate, nazionala eta herriak hain naizela aipatzen. Herrialdetan, egiten dugun proposamena zuardian, koordinadorak izango lirateke. Hau da, nazionalaren eta herrialdearen artean egongo lirateken egiturak. Zuzendaritzari egitura, beraz, nazio, herrialde, behintzeko koordinadora bezala, eta herri eukiko genuke, eta ekintza politikoan eta herrigintzan ere hala antolatuko ginateke. Hau da, nazio mailan, herrialde mailan eta herri mailan. Horrez zer esan nahi du? Herrira jetxiko bagara, edo lokalera jetxiko bagara, kontseiluan gutxienez, 3 pertsona, 3 ardura proposatzen ditugula. Eta hori da, egitura minimo hori. Hau da, arduradun politiko bat, ekintza politikoko arduradun bat, eta herrigintzako arduradun bat. Orduan, lokalean, tokian, izango genukena da tokiko batzarra, zeinak erabaki guztiak hartuko lituzken hildo politikoari dagozkionez, eta kontseilua, tokiko kontseilua. Batzarrean, tokiko militante guztiek hartuko lukete parte, eta kontseiluan arduradunek. Eta, hau da, lurralde egiturari dagokionez. Zer gertatzen da, egitura horizontal horiekin. Dimentsio horizontala dutenen, tailerrak eta dinamika aktivista propioekin. Horien logika desberdina da. Ez daude nazio herrialde tokiko mailan antolatuta. Hoie daude, maila nazionalean antolatuta, baina ezker abertzaleko kide guztiek hartu dezakete parte bertan. Nola egin dezakete? Ikusten dugu hemen irudi honetan, azken batean borobil haundi horiek lurralde egiturak edo izango liratekela. Lehen aipatu ditugun 3 lurralde egitura horiek. Zer gertatzen da, militante asko gaude. Eta hor, puntito gris asko daude, militante asko gaude hor, askok organoki, edo organikoki ez duguna parte hartzen, igual, batzar horietan, edo kontseilu horietan. Horiek, aukera izango dute, tailerren edo dinamika aktivista propioen bidez, nolabait sorturen bizitza jarduera politikoan parte hartu ahal izateko. Nola?
tailerrak adibidez, izango dira, bereziki ezker abertzalean, korapilo gisa ulertzen ditugun hainbat gaien inguruko mintegi modukoak. Bai? Pentsatzen baldin badugu, zenbait gaik nolabaiteko hausnarketa behar dutela eta nolabaiteko adostasunera iritsi behar gehala, tailer bat egin dezakegu, tailer horiek irekiak izango dira normalean, hau da, sortuko militante direnekin edo ez direnekin ere osatu daitezkenak, eta normalean gai sektorialei edo egingo die erreferentzia. Eta hor daukaten, hori ez, dimentsio horizontalak eskaintzen duen aukera, izango dana da, hori ez, nolabait organikoki lanean dauden edo ez dauden kideek ere parte hartu ahal izango dutela. Eta hori da kontua ez, ulertzea 5 dimentsio organizatibo direla, 3 lurraldeka antolatzen direla, eta 2 dimentsio horizontal gisa ulertzen ditugula.